Oso ongi. Eta hortxe aurkitzen ditugu pertsonaiak. Orain elkarren ondoan ezagunak dira. Adiskide izateko asko geratzen zaie oraindik. Baina nonbait kontratatuak izan dire eta jefe bera dute. Haien esanetara daude. Beren pentsamenduetan bidaiatzen ari dira. Pentsatzen ari dira ea beren edo dituzten lotura gutxi hoiek lotuta utzi dituzten. Eta bakoitza eserleku bat eta erdiko distantzia mantentzen du bestearekin. Ez da hizketaldia. Eta horietako bat Hans lotan geratu da. Goizeko ordu txikia da eta Hunterfieldeko hangarrera iristen ari zarete. Eta irakurtzen ari zen, Hans. Irakurtzen ari zen liburuaren horrietan sartzen bagara, eta pixka bat atzera eginez, irakurtzen baldin badugu, hitz batzuk daude jarrita. Hitz hoiek horrela esaten dute. Bai, bidaiari ez harrotu, ez mesedez. Ez harrotu bidaiari gotor. Argialdi txiki eta bakanetan uste izateagatik miresmenez murriztu zenitzakeela. Bai, murriztu zenitzakeela dauden indar guztiak, zure gainean dauden arau eta indar guztiak. Eta behan, 2 letra ikusten ditugu. Isa.lete jartzen du. Auskalo, zer ari den irakurtzen? Zer ari da irakurtzen? Zer ari zen irakurtzen? Hans, jauna. Hans jauna zer irakurtzen ari zen, momentu horretan. Lokartu baina. Bi liburu eta bi poetiko bat atalazta eta lo hartu duena da etxetik ekarri duen liburutxo bat. Oso gustoko duena bidaia hartzai buruzkoa dena. Da pixka fantastikoa, hola okultuan ez hartzen dena. Behintzat hori, egiten du hausnarketa bat, ez? Gure gainetik dauden indarren gainean ezin gaitezkela harrotu, ez? Apaltasunerako dei bat. Ongi, esnatu zarete. Ez dakit besteak lokartuta iristen ari zineten. Baina Hunterfieldeko aerodromoa ikusten duzue. Hortzimugan, ekialdean, altxatzen hasi da eguzkia. Eta isatzetik hartzeko maniobra, eguzkiak atzetik jotzeko maniobra egiten hasi da zuen pilotua. Luma bat baino suabeago pausatu da pistan. Eta ikusten zaizkio modu eta esperientzia onak dituela pilotuari, gure Franki. Iritsi zarete ara eta ate zabaldu bezain laster, kolpe batez aurpegira egin dizue ezetasun, epeltasun eta aire gordin batek aurpegian. Pum! Bai, bazenekiten aldatu behartzen utela soinekoa edo besterik gabe zuen armairuko arropa, ez? Maletetan ekarri beharrekoa. Baina hego ekialdeko Luisiana eta Georgiako giroarekin topatzen zarenean orduan konturatzen zara. Bertako giroa guztiz desberdina dela, iparraldekoarekin. Evelyn Miley doktorea jaitsi da eskairetan bere ez ohiko jantzia eramanez. Badaki ordea Georgia hegoaldeko gizarte ez progrea den horretan, itxurak ezin dituela eraman, iparraldean eraman nahiko zituzken bezain aurreratu edo progreak.
baina erdibide bat aurkitu du, ez? Eta esaten ari zinen, barkatu, Evelyn. Bai, ez da matzoiekoa, baina ondo jantzitan izkoa, erropa elegantearekin, pizkat, hegoaldeko Andreak zaldian ibiltzeko zelaian bezalako arropa itxura batek. Bai, hori irian ordea justifikatu beharko duzu, baina ongi. Bueno. Vale, Frankek esan dizue, ez arduratu, utzi nire kontura. Bai ordea begiratu beharko duzue nola hurbildu birira. Vale? Eta... Barkatu... Vale? Eta esan beharko didazue, non hartu behar duzuen ostatu, izan ere honek bere garrantzia du, hemendik aurrera egingo dituzuen ekintza denek bezala, esan dizut, arropak baduela bere eragina, denak du. Orduan, zer pentsatu duzue, non hartuko duzue ostatu? Zergatik? Nik behiratzen dut, irten bezain pronto, aeroportuko liburu tentatxura joaten naiz eta bertako gida bat hartzen dut. Ikusteko zesta lorezintu daude, eta... Bale, ikusten duzuna da, maila leku guztietan bezala eta estatu batuetan batez ere, poltsikoen anaberako ostatuak dituzula, Sabanan, bale? Sabanan, izan ere, mende hasieran, etzen, estatu batuetako 100 herri populatuenen artean aurkitzen, ez? Eta areago, denborarekin, albaoletako garrantzia galdu zen. Izan ere, itsasontzietako kroskoek ez zuten behar Georgian egiten zitzaien mantenimendua, ez? Egurrezko mantenimendua eta kroskoak burnizkoak izaten hasi ziren. Hala ere urtero ateratzen dira kotoizko garraioak edo bidaltzen dituzte zamaontziak mundu osoan edatzeko, baina 20ko hamarkadan industria berriak barreiatu ziren periferian, ez? Eta orduan hiriko erdigunea geratu da pixkoa zaharkituta edo ez hain modernizatu, hainbat etxe bota dituzte, eta oso deigarria da jardinez beteriko hiria dela. Jardinek sortzen dituzte garraio bidentzako abenida luzeak, etorbide luzeak, eta esan bezala, hiria ez da populatuenen artean. Gerra zibilean oso leku estrategikoa izan zen, baina orain zaharkitua eta dekadentea izatera iritsi daiteke. Naiz eta noski eraikin berriak egiten hasi diren eta gau ez argiztatuta dagoen. Vale. Orduan, baduzu alde zaharrean eraikin etxe horratz modernoak, baina maila kolonialeko, estilo kolonialeko edo adreilu gorrizko etxeak dira nagusi, han eta hemen. Gerora, bisitarientzat eta erakargarri izango diren etxeak mantenduko dira, beraz. Ez dagoelako eskari handirik, ez, erdigunean bizitzeko. Baina esan bezala zuen poltsikoak agintzen du, edota, zerk? Esai da zuen? Erori da ur. Ez da agertzen? Nik ikusten diot. A ber. Ikusten zaituztet? Bale, ez da erori, kontua da, bale. Ez zera. Lehioena, bale, orduan esai da zu, Nik biratuko duke, bilatzen gaude pertsona o informazioa ateratzeko iblizan 2 etxetan, etxe batean gilen bat, etxe horretik gertu hartuko duke nik ostatua. Bale, besteok zer bat zatozte edo? Maia nahikoko ostaturen bat baldin badago, bai.
Bueno, Redio batetara ni ez naiz pongo, Ados nago. Nire Ados maila nago. bat, eta redio A ver, batetara... misteriora, Zuen beiratu ezazue zuen fitxa, zema kreditu duzuen, vale? Luxuzko ostatu bat, hotel bat, suite eta alakoak kontratatzeko, bosteko kreditu beharko zenukete, berezkoa. Eta uste dut ez duela inork. Kreditua, Bat, bi eta bi. A ber, kreditu bat. Lau. Lau, bueno. Lau. Maleik, egin lezakez, alegintxo bat. Baina, ezaztu, nork kontratatu zaituzte? Beratze batek. Bueno, eta Beratze batek. zer esan zizuen? Bere oinordekoak. Ez beldurrik izatea... Ez izateko gastua. Vale. Gastuetan ez beldurrik izatea, ez? Orduan, zuen eskuetan dago. Claro, Ja, baina, ez dugu legaztatuko tiru guzti hau voluntabe, ez? Utsi barko dugu... Ez dugu esan zen bat. Erraina. zuen estilo Erraina hori... Nik ez dut esaten bost izartako hotel bat, baina lau izartako... Nik bai. hiru izartako... Nik bai, bostekoa nahi dut. Vale, bueno, A ver, irukoa extra sekortaitu, ez? Banatu zaitezke, Lau, venga, bost eta iruden tartean laukoa, venga. Vale, ongi, ostatu, vale, erdi mailako bat, hortxe, vale? Ongi, ez dakit, kotxea alokatuko duzu edo taxi bat deitu? Esan bezala, dena du bere... Kotxe bat alokatzen badegu, gero hobeto ibiliko geha, ez? Gure aina. Azkatasun Baina- gehiagorekin. Frank, gurekin dago? Frankek zera hornidurak, hiru motordun Ford hegazkinaren mantenimendua eta prestaketak irteteko egin behar ditu, burokrazia, printzipioz zaituzte lagunduko. Vale. Orduan hobeto taxi bat. Ze bestela giratu beharko ginen. Autogidatzea nik 4 puntu ditut. Hori zuek erabaki. Nik gidari hona naz, Nik ez. Baina, gidari hona bari badakagu. Baina nik taxia beharrean nik txoferrarekin hartuko nuke kotxe bat, Jakina. Ondo ingo Ez ditu dugu, gauzak, ez dugu gidatuko. Txoferra hartu beharren. Ez zuten nahi. Argi dago oraindik. Ea utzi diru pixka bat liburuentzako, Libura behar ditugu, informazio bila. Ja erosiko ditugu liburua behar izan ezkero, ala, ja nik uste dut ondo mugitu behar garela, osea... Bai. Pertsona batek bidali gaitu eta bere mailan aurkeztu beharko gara, ez? Ba hartzen dugu kotxe bat alokatuta txoferrarekin. Uber bat? Vale, aizue, dena ametxetako nazio honetan, dena alda. Eta hitz egin besterik ez da egin behar. Orduan, alokatuko duzu taxi baten zerbitzuak hartuko dituzue, baina momentu jakin batean eskatuko diozue alokairuan edo taxia ustea. Ez? Halako zerbait? Bueno, hartuko dugu taxi bat, baina egun batzuetarako. Osea, izango da gure taxi pertsonala. Printzipioz irira joateko, taxi bat eitzen duzu, eta ikusten duzu, iristen dela ordu erdiren bueltan zuen maletak lehendabizi irtetzen da, agur bizkor bat egiten du, izan ere karrera honek denbora asko kenduko dio, hiriaren kanpokaldean dago, eta bueno, bai dirua da, baina aldi berean beste bidaia batzuk ere baditu hirian. Orduan, agur bizkor bat eman ondotik zuen maleta guztiak maletategian sartzen ditu, eta sartzen zarete. Eta iristen zarete hirira berandu gabe ikusiz, galtzadarriak ez daudela, behintzat hiriaren erdigunean, ez daudela
oso egoera honean, ez? Azpiko lurra agerian dago eta han hemen ostoak edo belar puskak agertzen dira, ez? Adokinen artean. Hiria, esan bezala, oso nabarmena da etxeek duten eraikin formagatik, ez? Hiria etxe karratu lerro zuzenez egindako plantilla bat izango balitz bezala, adreilu horrizko etxeak dira, eta burdin sarez beteta dago, ez? Forjazko burdinek izten dituzte hainbat leiho eta esi eta ate. Bale, esan bezala eraikin modernoak daude, eta hori bai, jardin zabal eta izugarri politak. Han eta hemen barreiatzen da oso famatua den Georgia eta Louisianako landare bat. Dena estaltzen duen, halako gorolio eta fuku deitzen den landare bat, ez? Eta hori hiria da, eta saiatzen dira garbitzen pixka bat, bale? Baina igokariak eta edonon ikusten dituzue. Ongi, hori da ikusten duzuena, eta bai, berehala iristen zarete hotelera, hotela esan bezala dugu gorrizko hotel txukuna da, garbia, eta goizean goiz iritsi zaretenez, eskuan dituzue, azkeneko egunean, Walter Winstonen alabak eman zizkizuen, ohar karta batzuk, bale? Gogoan baldin baduzue, karta horietan bi helbide ateratzen ziren, bale? Bat, helbide bat zen, 513 West Henry Street, hori zen azken gutuna hortik bidalia zen, eta 32an datatutako beste mezu bat ere bazegoen, Old Hope Roadekoa, bale? Baina zuek, etzarete bertakoak, zer egiten duzue? Ez dakizue... Ikungo nintzateke, azkeneko gutuna dira idatzen tokira, jungo nintzatekela, azkenengo gutuna idatzen duen tokira, gainera hortik gutun gehienak atea ziren, bezik goratzen ez baldin badut. Bai, alaxe da. Ongi, zer erabiltzen duzu, helbide hori zeri dagokion jakiteko. Bakizu, helbide hori eska diezaiokezula taksilariari mesez, baina... Nidakat mapa gida bat, nidakat herriko gida hartu dutena eta hor. Bueno, zoritxarrez, gida horretan, bidaiarientzako gida horretan, helbide hau jakintzat edo eman dute eta ez diote garrantzirik eman, badakizu bidaietarako gidetan. Hoteleko mostradoreak gabetzen dut, ean dauden, helbide hauek. Vale, orduan, zer erabiliko zenuke hor dituzun abildaden artean, baliatzeko? Zer dituzun, adibidez, gizartean edo pertsona arteko abildadeetan, bizikidetzako abildadeetan edo sozialetan, zein aukeratuko zenuke? Egiten dut hau ikusteko mekanika. Hizkuntzak erabiliko ditut, nire jakinda hitz egitean eta pixkat jendea liatzeko eta nire dutena bereik egiteko. Orduan, desberdinak dira. Atezainak edo, hoteletan, atarian egoten den, nori sustentzen zatzaizkio, barruan administrazioan dagoen norbaiti edo atean laguntzaile morroi batean, morroiari. Administrazioan dago da, txekila eta txekite dut nahi. Ikusten dut bai zatoztela iparraldetik doinu hori, iparraldeko usaina darion doinu hori oso degarria da. Zer helbidea bilatzen ari zara? Zer helbide? Bi helbide dago bilatzen, Old Hall Road eta 513 Henry Street. Iritik 21 edo 15 kilometrotara dauden
elbideak dira. Beharko zenuke kotxe bat. Nahi duzu deitzea? Laude zeiko dugu eta igual luzerako dara zerbait tratu bat nahiko genuke konpainia fidagarri batekin. Ez, igual egun pare bateko izango da, ez izango da momentu bat bakarrik, orduan. Ere lankideekin zeiko dut eta horren izango dizut. Vale, ongi, zer erabiltzen duzu hori lortzeko? Zer... Tratuak egin. Vale, tratuak egin. Zurea, Hans, tratuak egin... Bi. Bai, bi dituzu, perfecto. Vale, oso ongi, ikusten duzu deitzen duela. Baina, bai, supongo jakin nahi duzula elbide horiek, zer dago elbide horietan, ez da, ala? Bai, noski. Bai, esango dizut, bat dela J. Grove izeneko ospitalea. Ospitalea esaten dizu alako keinu irribarretxu batez. Bueno, ez dakit, sanatorioa, baina... Bai, sanatorioa, bai. Eta bestea, zera, barruti batean dagoen etxalde bat izan behar du. Izan ere nik ez dakit zehazki zer dagoen. Baina, karreteragatik, hiritik 21 kilometrotara egon behar du. Eta han, finkak, haziendak eta etxaldeak daude, esan bezala. Orduan, hori alda dena jauna? Anderea, barkatu? Osa, jauna, bai, jauna. Jauna. Bai, oraikoz bai. Jaiztalatukak geletan ez? Bai, jaitsi zarete. Eta gozaldu ere nahi duzu. Zuek zer gehiago galdetu nahi zute, eta beratzen diet... Bai, Joan zaitezkete beste luk batera. Ospitale bat, ospitalea dela helbietako bat, ez? Bai, sanatorioa. Bai, ospitale psikiatriko bat. Ondo legoke ezagutzea, ni medikoa naiz eta gustatuko litzaidak ezagutzea. Lehenengo etxaldea joan beharko ginela, eta ero ospitalea, nahi mazute. Azkenengo helbidea zin izan zen? Ospitaletik bidalitakoa. Ni joango nintzen azkenengo, berak idatzi zuen azkenengo lekutik. Bai, ni ere bai azkenengo tokira joango nintzateke. Vale. Vale. Vale, hau esate dut mekanikagatik, Adiez, zuek nahi izango bazenute informazio gehiago bilatu ospitaleari buruz, esan barko zen idakete montaje txiki batekin, eta esan, liburutegian bilatzen dut ospitaleari buruzko, liburuak bilatu, ospitaleari buruzko informazio, eta nik emango nizuke. Edo, kuriosidadea duzu, hiritarrek, zer nolako iritzia dioten sanatorio horrekin. Orduan, erabili beharko zenukete, hizketa poliziala, ulertzen? Osea, ez baduzu esan duguna, pues galtzen da informazioa eta... Vale? Esaten dizuet hau hasieran gaudelako, vale? Jarraitu, nik hotelan gaudela, nik begiratzen dut telefono gidan, egongo dela segurazki telefono publiko bat eta gida batekin. Eta bertan bilatzen dut Douglas Henslow izena. Ez duzu... barkatu. Bai, agertzen da, eta bai, bat egiten baduzu liburu bilaketa? Zo? Hombre, telefono gidan bilatzeko... Nik barra daukat. Eta hori begiratzea telefono gida bat. Bai. Bai, badaukat 4. Bai, bale. Izan ere ez da agertzen Douglas bezala, eta Henslow batzuk badaude hirian. Horregatik esate dizut. Gastatzen baldin baduzu puntu bat, emango esan... Bai, gastatuko. Orduan kendu zazu puntu bat. Karo, bai, listo. Nire lana da zuei puntuak kendu araztea gero beharko duzuen momentuan ez izateko. Ulertzen? Osea... Bai. Vale, orduan, izango dituzu 3 puntu, vale. Zerrendan, Henslowtar asko daude. Batek ordea egiten du bat helbidearekin, vale? Eta,
ez da Walter, ez da, zuk nahi duzun Nik izenarekin begiratu agertzen? Douglas. Bai, Douglas, hori. Ez da Douglas Henslow agertzen, vale? Baina Henslow agertzen da, vale? Eta esango zenuke, Henslow etxaldea jartzen duenez, belaunaldi edo leinu bateko etxealdea izan daitekela. Vale? Vale, informazio hori jasotzen duzu. Vale? Besterik? Nik galtzen dut ere ea hotelean badakaten liburutxo bat, notiziekin hola, eta balin badakate, zatu ez behiratzen, elbideoi edo ospitalean inguruko notiziak. Ikusteko pixka batea zer esaten duten. Bale, Savannah Daily News duzu eskura, eta egia esan ez da pasadizorik jasotzen. Eta esan bezala, naiz beste garai batean sona handiago izan ospitaleak, ez dut uste orain, 30ko hamarkada, depresioaren hamarkada honetan, oso gogoko edo eskura dagoenik, ez, informazio hori. Bale, orduan... Hospitalera goaz? Zuzenan goaz, ala deitzen dut, ni medikoa izan da, hospitaletan aurkeztu ezker, lankideekin berbetan, hospitaletan aurkeztu naiteke, hitz egin dezaket beraiekin, eta agian informazioa atera dezaket. Baina agian konbenigarria litzateke deitzea aurretikan abizatzeko jungo garela. Vale. Bezero bati buruz galdetzera eta horrela. Vale. Oizuk egin, ez zuzea medikoa. Vale. Horregatik dio. Vale, ez du guantzuz. Agendan bilatzen du hospitaleko telefonoa, hori ez arazo handirik egongoenik bilatzeko. Bai. Vale, ongi. Bai, egiten duzu deia eta beste aldean emakume gozo eta hauts ez dizko batek erantzuten dizu. Bai? Nor da? Kaixo, Evelyn Mangley mediku doktorea naiz. Eta Savannara etorri naiz. Nire bezero ala baten lagun bat, hortik idatzi zizkigu gutunak eta berari buruzko informazio bila nabil. Eta honetarako, parentesis tartean, erabiltzen dut sosegua ala medizina. Oso ongi. Oso ongi, Anderea. Barkatu, izena esan didazu? Anderea zarelako, ezta? Bai, Evelyn Manley mediku doktorea naiz. Ederki. Barka jazu, Keaton doktoreari pasatuko diot notatxoa eta zuen etorreraren berri emango diot. Ongi iruditzen bazaizue. Bai, primeran. Bale. Hori Zabanako erdialdean gaude eta laizter jugara horra kotzez. Bale. Oso ongi, ederki. Besterik nahi aldu, Anderea? Bidea ondo dago, juteko, heltzeko... Bai, errepidea lehenengo 15 kilometroetan errepide ibilgailuentzako oso egokia da. Gero akaso desitxuratu da pixka bat, baina ongi dago ez kezkatu. Garbitu ez badute ere iritsi daitezke, ez daude bihurgune gehiegi. Vale, eta esan diazu, ze doktore... Keaton doktorea. Bera da orain, oraindik ez du lekuko hartu, bera da zuzendariaren ordezkoa edo oinordekoa. Vale, mila esker, laizter batean hortik agertuko gara. Vale, eta beste ezertan lagun basaitzaket, esaidazu, ez da lortu ezin dezakedan ezer. Moztu duzunean, iruditu zaizu, lekuzkan bezala egon dela iruzkin hori, ez? Egin duen azkeneko. Nolabait pasatua formalitatetik, bere beste zeharkako negozioak irekitzeko prest dagoela esaten du horrek, ez? Halako sentsazio bat ematen dizu. Bale?
Bai, ala informazio gehiago jakin nahi duela gero aldatzeko, ala, bai, nahikoa, momentuz, bai. Vale, ba oso ongi. Zer, bagoaz? Bai, beltzera egingo dugu momentu honetan, eta iristen zarete J. Grove izeneko sanatorio edo ospitalera, bale? Bai, nik kuaderno batekin eta bolero batekin agertzen dizula pixkat laguntzaia bezala, ez? Evelyn laguntzaia bezala gauzak apuntatzeko bezala. Vale, ba, J. Grove garai Victoriarren eraikuntzetan oinarritutako eraikina da, ez? Leiho luze, jarriko dizuet, leiho luze eta puntadunak, beirategi borobilak zirkularrak, pasabide gangatuak, sabaietan argia sartzeko, ba, sabaietako leihoak, ez? Edo zuloak, eta garai bateko ba, arrazionalismo edo zientifizismo viktoriarren arragoa sentitzen da. Aldi berean, ikusten da oso utzia dagoela. Bere garai oparo horiek atzean geratu direla eta nahiko utzia dagoela. Ez, paretek beharko lukete ba, margo esku bat gutxienik, ez? Eta, jarriko dut. Bidetikoa zela, hitz egiten dugu gure artean, ia zein izango den bakoitzaren rola. Ja ikusi dut alde batetik Hansek egingo duela nire idazkari lan bezala, eta Dorothy planteatu dezakegu dagoela egiten biografia antzeko bat, medikuntza pertsona bat buruz bezala. Informazio bilatzen bere novela berrirako. Bai, horako zer, bai. Joni, ez daigu ez agertzen irudirik. Bai, J. Groven zaudete? Ez duzu ikusten? Bai, baina mapa beltzen dago. Iluminazioa globala aldatzen behar duzu. A ver, vale. Niebla de guerrak ez du. Bai. Flores, joder, beti. Vale. Orkatu la mostea. Bai, ez, eta esan, joder. You don't not owen ez dakiz zer. Orain bai, kendu diat. Orain ikusi bat. Eta Illumination Global eman da? Bai, kendu diat, a ver, Global Illumination. A ver, orain. Orain? Agertzen zaizu zuei? Ez, niri ez. Fog Exploration, kenduta Global Illumination. Jarrita egon barko zen. Bai, hori jarrita dago. A ver, orain? Oantxe. Orain. Vale. Ba, lehenengo ara kendu behar zena. Vale. Ba, hoxe da, ez? Hoxe da ikusten duzuena kanpotik. Ba, garai oparoagoak ezagututako leku baten aitzinean zaudete. Deigarria egiten zaizue leiho gehienek batez ere beheko solairu eta goiko solairukoek berez 3 solairu ditu, ez? Lehenengo eta bigarren solairuko leiho guztiek burdinezko esi bat dutela eta, bueno, horri ja adierazgarri da. Baina ataria eguzkitsua da eguna eta ataria parez pare dago irekita. Naiz eta hor egon bi jagole edo zaindari, bi erizain zaindario, zeladore horietako batzen, ez? Vale. Ba, nik hurbiltzen naiz bere bien aurretik, osea, bizengarien gana, eta aurkezten naiz. Kaixo, egun hon, Evelyn McLean doktore medikua naiz, eta zita bat daukat oraintze bertan, orain, Keaton doktorearekin. 200 kilo pasatxo pisatzen duen erizainak edo herritar zeladoreak
besaburuak igotzen ditu eta esaten zu. Barkatu, Anderea. Galdetu barruan. Vale. Sartzen zara, eta hortxe duzu, Bai. zuk aurre ikusten duzu moduangatik, itxuragatik, ez dakizu zergatik, baina izan behar duela telefonoa hartu dizun emakume bera, bale? Eta Bai. emakume horrek, begi... Vale. Vale. Emakume horren begiak handiak dira. Ederra da oso. Bai, zuk zure burua ikusi duzu irudikatuta 10 urte lehenago, ez? Bere begietan. Eta bere begirada sasi nola esango genuke egiatian, ez? Gehiago dauka sarkasmotik puntu bat. Eta horrek ez du esan nahi ordea, hegoaldeko xamurtasuna erakusten ez duenik, ez? Eta hitzegin aurreko irriño luze batez, agur esaten dizue ezer esan gabe. Urreratzen zara, eta ezer esan aurretik berak aurreratzen dizu. Anderea, zuzara lehen deitu duzuna, ezta? Nola esan duzu? Malei, doktorea. Berehala etorriko da, segituan. Doktorea. Bale? Bestela, itxaron momentu bat. Bai, bota? Bai, mila esker. Mila esker, hemen zertan, aurkeztuko izkizut ere bai, etorri dira nire laguntzailea, eta gero, informazioa biltzen ari den idazle bat, bai medikuntzari buruz, eta hurrengo ipuinetara, liburuetarako informazio bilketan dabilen lagun bat. Irrifarra ez du aldatzen, ez dakizu irrifarra egiazkoa den, zer pentsatzen ari den ez dakizu. Baina edo zer esan da ere, susmagarria egiten zaizu, bere irribar zoragarri eta hortz garbikoa erakusten duela. Bere pentsamendua ez dakizu hor dagoen beste leku batean, edo bere hegoaldeko moduek agintzen duten postureoa besterik ez den. Eta zintzotasuna buruz zerbait jakin dezaket? Bale, bueno, bere zintzotasuna neurtzen duzunean, ikusten duzu, somatzen duzu, berak gehiago bere buruaz pentsatzen duela gehiago, edo aukera dagoenean bere negozio propioak egiteko gonbidapenei ez diela zertan beragatik begiratzen duela, alegia. Eta zuhurtzia gehiago du bereganako ofizioa edo kontratuaren ganako baino. Hori suma dezakezu. Vale, ondo jakitea. Momentu honetan, inguratzen zaizuen, gizona, doktorea izan behar du bere porteagatik, bere manerengatik, iruditzen zaizkizu, hiper edo goi antzestuak dituela, gain antzestuak, eta zuenera itzultzen denean, eramaten du eskua bizarraldera, 50 urte dauzka, eta bizarra ongi egina, alde batera mugitzen du burua, bale? Eta bai, ongi etorriak, Andereak, aspaldian ez dudala bisitarik edukitzen, eta gusto handiz egingo dizuet harrera. Esan dit, nire laguntzaileak, bai, esan dit, paziente bat bisitatu nahi duzuela, eta hemen asko ditugu. Nahi baduzue, usten badiazue, nire espedientea, esaten badidazue nor den, nire espedienteaen bila joango naiz. Eta ikusten duzue, pauso bat egiten duela, beko solairuan, atariaren ondoan, artxibo baten itxura duen gela batera sartzeko ekeinu egiten du.
Zure, zuen Això, ala nola deitu dezakedan, eta Bai. izena, Douglas Henslow jauna da. Eta, bai, gustatuko litzaidake, bai, ia beraren informazioa ia hemen jarraitzen duen, eta beraren artxiboa daukasun, laguntzen zaitut artxibora. Momentu horretan ikusten zu, eteten duela pausoa, eta behiratzen zaituzte, lehen da bizi harridura kolpe batez. Henslow jauna? Bitxia, benetan. Ikusten duzu, berez interesa baduela, eta momentu horretan esaten du. Bueno, egia esan, artxiboa hori oso gogoan dut, arekin urte luzeetan lan egindakoa bainaiz. Ez dut artxiboaren beharrik. Baina, utziko didazu ez da leku erakargarri eta polit honetan bisita gidatu bat egiten, ez da, Andereak? Bai, baina lehenengo badakitzuk artxibo guztia buruan daukazula, baina paperezko artxiboa ere bai, daturen bat aztu daitekela, bat iguzu gure ofizioan detailerik txikiena oso garrantzitsua dela, eta orduan artxibo hori eskuratu nahiko nuke, bitartean idazkariak hortik datu batzuk juruten hartzeko. Bale, ongi, denbora bat emango dio, eta nik agindua ematen diodan bitartean, egin dezakegu bizitatxo bat, ez duzu ala uste? Azken batean... Bizita interesgarria da niretzat eta idazlarentzako, baina nire laguntzailea... datuak. Bai. Nik hartu izan datuak biziteten zaten bitartean. Hortarako dago. Claro, bera datuak hartu daiteke jasotzen zure laguntzailearekin, bereien artean espedientea behiratzen jun, eta bitartean pantalla gaur aldeantziz jarrita, eta ikusten zait. Eta bitartean Dorothy eta biok zurekin bizita egin dezakegu zentrutikan. Eta argi dago ere bai, hemen jarraitzen baldin badu, ez diguzula baietkoa lezezkoa esan Douglas jauna, Henslow jauna, ondo legok ere bai gero berarekin egotea. Ados, Evelyn Manley esan duzu ezta? Ikusten duzu nola hiltzatzen duen izena bere oroimenean. Ongi, egingo dugu gauza bat, eta izango da nire laguntzailea joango da informeen bila, eta zuri bakarrik emango dizkizu. Kazetaria begiratzen du, esanez bezala. Enaiz gehiagi fidatzen kazetariez, edo idazlez. Gauzak anpatzen dituzte bidegabe. Eta orduan... Dan bitartean, Hansek lagunduko dio. Izketa, ez aspertzeko, horrela izketan egon daitezke biak, eta ezagutzen jun. Bale. Kendu behar dituzu medizinako 2 puntu, medizina edo, nahi duzun, edo burokrazia, bietako bat? Burokrazian bi ezin dut kendu ezaket bat. Orduan... Medizinan bai kendu ditzazket bi. Kendu bi. Erabili duzulako medizinako kontaktua edo zure ogibidearekin ikusia duela. Luta. Bale. Hori gero berruzkeratzen ziren ez, urrengo zaiorako, alarrako zerbait ez? Bai, baina urrengo saioan. Honetan ja gastatu dituzu, bale? Kaso gero beharko dituzu. Bueno, zure apostua egin duzu hor, bale? Eta berak, onartu behar izan du zure doktore sigilua, ez? Beste bat izango bazina, nekez. Ongi, oso ongi, esaten dizu, Bethany Mae Andereak esan, oraintxe ekarriko izkizut informeak, bale? Hori esan ondotik, gurutzatzen du begirada bat zerarekin, doktore jaunarekin, eta guztizko sentzua duen keinu bat hitzekin izan balute bezala,
egin ondotik erretiratzen da artxiboen gelara, ez? Zuan geratzen zara zain, bale? Edo zer egiten duzu, Evelin, bale? Esandakoa betetzen duzu, edo... Esan dugu jas, baina diot, mostradorera ekarriko dizkizu informeak. Geratzen zara mostradorean zain? Bai. Bale, osongi. Bitartean, gustatuko litzaioke Keaton doktoreari bere, eta ez da berea, baina berak erdi zuzentzen duen ospitalea, pertsona jakitun bati, edo besterik gabe, balioa ongi esten jakingo zukeen bati erakustea. Ez? Baina, egiten du saiakera bat, baina ikusten du oso interesatuta zaudela informeekin. Eta aski izan beharko du beste bi gonbidatuekin. Ongi. Bai, ez, baina informea dakarrenean orain bertan egiten dugu bizita. Ez dut uste asko tarratuko denek informea ekartzen, ez? Azkenean guk informe guztiak ondo antolatuta ditugu. Bakarri da hartu, informea eta ekarri. Bai, hori hala da, printzipioz. Galdetzen dizut. Itxoiten duzu, edo ez zaude bat ere interesatuta bizita. Bai, bizita interesanta da, baina informea jaso nahiko nuke, eta gustatuko lehitzei Hans, nire laguntzailea dela eta ulertzen duela honi buruz, bera jutea aurre ikuspen bat egiten informeari buruz. Orduan, uste dut interesantea litzatekeela hemen Hansek itzoitea informea begiratzen. Eta ni bai jutea bizita egitea. Bale. Ez dio begionez juzgatzen doktoreak, doktore bat ez den bati bere apunteak begiratzen ustea. Orduan, esaten du. Barkatu, Anderea, baina gustatuko litzaidake zuk doktore akreditatu bezala irakurtzea. Ulertuko duzu, ezta? Bai, nik doktore akreditatu bezala irakurriko dut, gero. Baina lehenengo nire laguntzaileak pizkat kribatxo bat egingo du, ala behiratuko itxu horrela gauza interesanteak. Hala ere, esprima zaudete konforme sentitzen ni begiratzea, ni bakarrik ez ditut ikusiko eta berari emango dizkio zuzenean. Bakarrik da, askartzeko edo askartzeko bere gana eramatea gauza, bestela. Bale, gazta ezazu puntu bat losintxan edo zera limurtze horretan, ez? Izango duzu, punturen bat. Losintxatuz, dakat puntu bat. Puntu bat. Puntua hori ezin duzu kendu. Puntu bat da, baduzu gaitasuna eragiteko. Puntu bat, bi izan beharko zenuke eta bat kendu. Ez. Ez duzu, Ez. Eta zu malei baduzu? Nik bat daukat. Ez duzu asko eskaintzerik. Bueno, egingo dugu gauza bat. Nik eramango ditut informeak eta suposatzen dut bilera bat izan nahi duzu Henslow jaunarekin. Asko poztuko da, urteak eman ditu bere zorabioekin eta uste dut entzutera etorri zaion lehen pertsonak zaretela. Oso pozik egongo da. Begira, bilerak prestatzeko eskatuko dut eta bileren ondotik utziko dizut nire informeak irakurtzen. Begiratzen dizu malei, doktore. Bale? Luzamendutan ari da, ez? Eta atzeratu nahi du informeen banaketa edo erakustea. Kontuatu gara, bai. Bale, baina ikustezu nola estutzen dituen ongi informeak. Eta zatozte mesedez. Orduan, esaten dizuen nola ospitaleak 3 pisu ditu. Azpikoak, egon gelak, bisita gelak, HDN-erako gelak, gela komunak, noski hasieran artxiboa, komunak, atari zabal bat, hemen
Erakutsi dizkizue. Vale. Eta hortxe dituzue pertsonak, liburuak irakurtzen, jolasetan, vale? Murgildurik, vale? Eta behiratzen zaituztete, baina zuek, jakina badakizue non zaudeten eta etzarete asaldatzen, vale? Esan bezala, kanpoko vertikaltasun etxigarri horren barruan gangadunak diren pasabide luzeak dituzue, badut hemen. Eta baita ere hormetako argiak dituzue, aplike horiek bezala. Beste irudi bat jarri. Vale. Ez da indon sartu. Vale, bueno, hori da ikusten duzuena, ez oso naiz eta zaharkitua geratu den, garai bateko mende hasierako estiloan dauden altzariak, hormak, aplikeak, paretetako argiak, sabaietako argiztatzeko edo sabaietako leihoak belztuta daude, krakaz beterik, ez? Urteetan garbitu ez den hautsa baino, oin esaten dena, ez? Eta hori da egoera, bale? Aurrera egiten duzu eta hitz egiten dizue, fondoen... Zenolako liburuak daramatzate, irakurtzen edo... Liburuak, egia esan, liburuek ez dizute informazio gehiegirik ematen, ikusten dituzu egunkari zaharrak, liburuak, irakurketetako irudiak, ikusten duzu ondotik pasatzen zarenean irakurtzen ari den baten liburua alderantziz dagoela jarrita, eta lerdea dario, behiratzen zaitu, eta ikusten duzu nola liburua eman nahi dizu, ez? Irakur zeniezaien, ez? Eta berez, irakurtzen ari direnak bakan batzuk baino ez dira. Beste batzuk itxurak egiten ari dira. Bale? Ikusten zuen nola Bethany Mai itzuli den Atarira berriz, eta jarraitu du besteak salak erakusten, esanez, goiko geletan, goiko pisuan, bilera tratamentu gelak, egoiliarren gelak daudela, eta hirugarren pisuan ikerketarako gelak daudela esaten dizuet. Bizitagarri ordea bakarrik lehenengo eta bigarren pisuak dira, bale? Orduan, Keaton doktoreak balio berezia eskaintzen dio hor bizi izan den ikerketa aro goiztiarraz eta, esplikatzen dizue, nola 1897an bere doktore behintzat bere maisu izandako Lawrence Teakit nola estreinatu zuen, inauguratu zuen sanatorioak, eta naiz eta erreforma batzuk izan dituen bere horretan dirau, ez? Halako batean, jauzi egiten du pixka bat kuriosidadez, zuek bisitatzera ekarri zaituen arrazoi hori dela, eta ez? Eta orduan Henslow jauna bisitatzeaz gainera, interesatuta zaudete ere berarekin ekarri zuten Edgar Job jaunaren kasuarekin? Kuriosidadez galdetzen du.
jakin behar duzue urteetan tratatu izan ditudala biak, eta ez dakit ze arraio gertatu zen 1923 hartan, baina haien zoramenak elkarrekin historia bat osatzera, historia fantasiazko sekulako historia osatzera ekarri du, eta miresmenez begiratzen dut nola osatu duten hainbeste detailez beteriko fantasia. Harritzen dau benetan. Bai, ez dago zalantzarik, orduan gertatu ziren hilketak eta sarraski handia gertatu zen. Baina, oraindik ez dut ulertzen nola iritsi daitezken halako kondaira edo gertakari arraro kontatzera. Hemen informeetan, besazpian ditudan informetan jaso ditut beren hitzak, baina mesedez, nahiago dut haien ahotik bertatik jasotzea. Vale, baina lehenengo igual nahiko nuke informeak irakurri aurrekarietan jartzeko. Kontesto okitzeko. Bai, hori da, kontestua izateko. Vale, oso ongi, begira, goiko solairuan prestatuko ditut bilerak, eta tarte bat utziko dugu bilera artean, denbora bat emango dit, ez badizue ardura, orain aldenduko naiz, eta prestatuko ditut elkarrizketak. Edgar Joven kasuan, kasu berezia da, bera ez da irten 1923 eskeroztik, eta naiz eta hobera egin duen, gustatuko litzaidake ez gehiegi behartzea, ez estutu gehiagi. Henslow jauna ordea, irten da pare bat alditan, baina itzuli behar izan genuen, izan ere violento jarri zen, ez bakarrik bere buruarekin, besteekin ere, eta honezkero epai judizial batek hemen egotera behartzen du. Horrek, atera nahi izango balute, egin beharko lituzkete prozedimendu luze batzuk. Alegia, epaimaitik pasatu beharko litzateke azterketa bat. Baina egon zen kanpoan, garai batean. Ongi, besterik gabe, uste baldin badidazue, prestatzera joango naiz. Bai, eta ze gelatan behiratu ditzazko txostenak, nun jarri gaitzezke? Bale, lehenengo solairura igotzen bazarete, bigarren salan utziko dizuet libre seri edo informeak begiratzeko. Bestela, ziur naiz ongi egongo zaretela eta atseginez hartuko duzuela lekua. Esker? Vale. Bagoa. Vale. Ongi. Salan sartzen zarete denok edo zuetariko norbait ikertzera edo zerbait informazio osagarri bilatzera irteten da? Niri gustatu. Ni salan sartzen naiz informeak irakurtzea. Vale. Nik bitartean, igual saiatuko naiz inork ikusi gabe 3. solairura igotzen. Nun ikerketa oso baliagarriak egin zituzten gare baten. Vale. Bai, hori nik ero planteatuko nioke galdera bestela berari, Ez, baina nik galdetu... Bai, orain. Baina gero galdetuko diogula, aia nolako luzeak ematen dizkigu. Baina, claro, berak lehen esan du zinezkoa dela igotzea. Orduan... Baina, bueno, igual hor pizkat burokraziarekin ala... galdeketak egiten batera dezakegu pizkat. Ez saltzen ondo egon litekela bereik egin ditako ikerketak eta baliabide horiek beste zentru batzuetara eramateko. Zakit, hemen kapitalismoko mundu zorrot honetan kompetentzia hain handia den. Ikusita ez garela beraien kompetentzia horbila, gu iparraldetik gatozela. Gauza da, esaten hori galdetzen badiozu, konturatuko da interesatuta gaudela 3. solairuan. Orduan... Baina gero. Igual jakinaren gainean jartzen badiogu, ez dakit. Hori da eskatzen lehenko
berain tratamendu punteroaz, eta interesatuko ziren kolaboratzen iparraldeko mediko zentroarekin, eta horrela ba igual, erakusten diguten hirugarrena. Bai, horrelako, bai. Vale, ongi. Bueno, momentuz informekin gaudegu, eta... Eta asto... Dorothy, badoa... Vale, Dorothy, aldentzen da pixka bat, pasabide luze, eta bai, ikusten duzu, margoa, eta ezetasunak, eta zera, arlauza batzuk guztiz desitxuratuta daudela, eta bai, esango zenuke pixka bat, beharko zukeela sakoneko garbiketa bat, ez, ospitalean. Eta pasatzen dituzu gela batzuk, entzuten dituzu intziriak, oiuak, alde bietan. Pasatzen zaren urrengo atearen ondotik, ordea, ikusten duzu sartu direla zeralore batzuk, sartu irten garbiketa lanak egiten ari direla. Eta atea zabalik geratzen da. Bale, txara. Eta ara non ikusten duzu tipo bat. Begiratzen zaitu. Bale? Ikusten ari zarete? O ari zara? Astor? Bai. Begiratzen zaitu. Ikusten duzunagatik gizon txarra da, ez? Pixatzen dugu desente. Luzera nabarmenekoa, bale? Burusoia da. Eta haua irekitzen duenean hortz hori zikin eta zera okertu batzuk erakusten dizizu. Eta agur esatera doaneko keinua egiten duen momentuan, agur esan ordez egiten dizu horrela. Vale, urbil eriotza duzuneko keinua. Inguruan duten zeladoreek ez ikusiarena bere jardunetan ari dira, bizkarra ematen ari dira gelan. Deskuidatu egin direla esan daiteke. Zuk, zer egiten duzu? Segi aurrera edo? Bai, nik biatuko dut eskailera bat, hirugarren zure gotzen dena. Urrutian eskailerak daude, ez? Jarraitzeko, bale? Bai. Eta joango naiz inor konturatu gabe, izinean. Bale. Zure buruan, isiltasuna, isilik zoazena, isil gordean zoazeneko irudia duzu. Baina, batean, atzetik salto bat emanez ateratzen da, zuk ikusi duzun tipo arraro, zikin, nazkagarri hori, eta botatzen zaizu gainera, azkaparraka eta momentu horretan, zu harrapatu zaitu hola atzera begiratuta bezala, ez dakit, eta orduan ikusi duzu nola atzamarkaka eta hausiki hortzak eginez, en fin, tirada bat, ikusi behar dugu, zer gertatzen den, hor? Bale. Bai, berak erasotzen zaitu, orduan, berak egin behar du tirada, bale? Eta, bale, gastatuko ditu, atera behar dut, 4 baino gehiago, gastatuko ditut 4 puntu, orduan, bat izango du, puntu bakarra geratuko zaio, bermatzeko tirada, ez dut botako, bale? Orduan, saldo egiten du eta zure lepoan, hortzak sentitzen dituzu nola barneratzen diren aragira. Momentu horretan, oiukatzen duzu, baina oiukatu gabe atera dira bizkarzainak kentzera. Ikusi behar dugu zenbateko mina egiten digun, eta horretarako bai bota behar dut dado bat. Bale? Eta izango da ken bat, bale? 5 ken bat, 4, bale? Kendu behar dituzu 4 puntu zure osasunetik. Zure fitxara joan, eta kendu osasunetik 4 punto. Autilla, Bale? Ikusten duzu nola ikusten duzu nola odola zikintzen hasi den
odolez zikintzen hasi den zure franelazko edo zetazko alkandora txuri polit hori, eta, zera, odol zirri bat ere, iturritxo bat ere, atera, ikusi zuen nola barreiatu den, eta berehala etorri dira kentzera, zera, zeladoreak, ez, jagoleak, kentzera, Eskerrak hospitale batean gauden. Zera, zorabiatuta bezala, kendu, bueno, ikusi behar dugu, lortu duten, kentzen, sorosle edo jagolek, botatu dadoa, bale? Bi dira. Baina berak zelan egin dit erasoa? Eskuekin edo? Atzaparrekin, hortzaka, osea, hortzak, Kendu dit. hor, tricepsean, ezea klavikula inguruan, ez? Eta... Eske gauza da, kendu dizkidala nire bizitza puntuen erdia. Claro. Osea, tirada izan da kojonantea, bale? Eta, tira izan da 5 ken bat, ez? Ikus dezana? Bai, ordan, lau puntu, kendu behar ditzu, ez 5, 4 puntu, bale? Bai, kendu ditut. Bale, ordan, eta orain ikusi behar dugu, bizkartzainek, ero lortzen duten, kentze, atera behar duten 4, bale? Haiek, zera dute, 3, gastatuko ditut 2 puntu, eta gutxinez bat ateratzen baldin badu, edo 2 ateratzen baldin badu, faiatzen du, bale? Faiatzen du. Bota dut 2 aldi. Motz! Eta esan du gastatzen dituztela 2 puntu, orduan laurekin bai. Lortzen, ikusten duzu nola, biren artean, lortzen dute, eta oraindik ondorago sar zitzakeelako bere hortz agin, letagin, itxusi oker eta hori horiek, ez? Ikusten duzuen nola bere honetik aterata dagoen guztiz, eta ikusten duzuen kolpe batez nola ateratzen den Keaton doktorea pasabidean barrena eta ekartzen duen xiringa bat, ez? Xiringa bat eta indarrezko alkandora horietako bat. Lasai, Coulter, lasai! Eta ikusten duzu nola sartzen dioten txartoa, pues, giltzurrun eraino, ez? Era, ikusten duzu nola galtzen hasten den, izan duen susperraldia edo ira kolpe hori, ez? Iraldi hori. Eta eramaten dute berriz bere gela isolamendu horretara, ez? Zu hortzaude lurrean. Guk gelatik joak entzun ditugu? Bai, noski, atera zarete. Vale, nik korrika batean hurbiltzen naiz lehen sorospenak egitera... Vale. Dorothy Astorrin. Vale, egintzazu tiradatxo bat. Vale, gastatuko ditut 3 puntu. Vale, oso ongi. 12 ditut, 9 jatzen naiz. Eta orduan automatiko atatzen zait, ez? Bai, ez duzu... 3 gehi bat, 4. Bai, jazta, ez duzu bota beharrik. Vale, baina zu gastatzen dituzu. Vale. Vale, Zendatzen duen, ala zuen sendatzen, ala bai, sendatzen duzu. Vale, Vale. Vale, principios 0 puntuan zegoen, ez? Vale? Gastatzen dituzu bi erreserba puntu esan duzu, ez? Zornik? Bai. 3. Bueno. Birekin aski da, bale? Vale. Egin sorospenak, 3 gastatu etasunaren truke, normalean 2 puntu behar dira. Bi puntuko
igotzen duzu osasuna bat pertsona horrengan. Osea, estabilizatzen duzu eta errekuperatzen du bizi puntu bat. Vale? Orduan... Hori gazatu ditulako 3 puntu, gazatuko banu laugarrena irabaziko luke beste bat. Bai, hori da. Baina, bueno, estabilizatuta dago eta gutxienez hemorragia irten alditxo hori ez du agortarik, ez alako zain potolorik hartu, baina zaintxoren bat bai ukitu du. Eta... Eskerrik asko Ebilin. Bueno, zu... Zer egingo nuke zu gabe? Zorabiatuta zaude, ez? Lasai, hortako gaude. Barkaidazue, sentitzen dut Kulber ez dago bere senean. Eta... Lasai, ulergarria da. Dena den, esanan izuen mesedez sala horretan itxoiteko eta... Momentu honetan... Bakizu, idagarriak. Dena den, momentu honetara iritsita... Zalantza du ez, baina ekartzen dizkizue paper batzuk. Paper horiek dira, nola esan, paper horiek dira ardura deskargua, ez? Justo iritsi da apur bat berandu, ez? Orain, esan ez, bueno, bilera hauetan gerta daitezkeenak, gerta daitezkeen oztopo edo gauzetatik libre geratzeko hau sinatu beharko zenuketen. Eta oraindik begiratzen dio Astorri, ez? Esan ez bezala, ez dakit orain. Baina ezinbestekoa da hau sinatzea 2 pertsona horiekin biltzeko. Hartzen dut eta irakurtzen dut, eta estandarra hori. Estandarra, hori, libre karguz usten duzuek ospitalea eta ospitalean agintzen dutenak zer gerta ere. Ikusten duzu Astorrek gehiago duela ardura zaurian eta berriz zutik hartzean, ez? Baina erabaki behar duzue sinatzen duzuen edo ez, baina sinatu ezean ezin da bizita suertatu. Ezin dira bizita. Bai, sinatu Vale. Zer hitzaizu Ebelinek firmatzen badu, bera bileran egon eta nik gatzen nahi zaintzen Doroti. Vale, eta bitartean zoazte gelara, informeak ordo, ni irakurtzen hasi naiz, ez dit denbora asko eman, ze Dorotik oiukatu egin du minutu bat 2 baino harinago. Bale, baina eman dizu aukera denbora begiratzeko zerbait, ez? Ikusi duzu deigarria egin zaizun detaile bat, eta da Edgar Joff, pazientea, zera, ari dela jasotzen, edo ari zaizkio ordaintzen tratamenduak eta egonaldia, ari zaizkio ordaintzen Lagunurkoaren poltsikotik, Heslowren poltsikotik. Bitxia da, benetan. Fondoak bere etxaia, izan ere irakurri duzu, berez elkarren etxai zirela 1923ko gertakarietan. Eta bitxia da Edgar Joffen tratamendu guztia ez dela edo estatua edo fondo eskuzabal bat ordaintzen ari, baizik eta Heslow bera. Eta, bueno, momentu horretan, egia da moztu egin dela irakurketan, bale? Baina, ikusi duzu zer nolako tratamendua jarraitu duten haiekin, ez? Eta 2 pertsona horien arteko, elkarren arteko gurutzaketa edo deitzen den konfrontazioa, ez? Deitzen zaion terapia bat jarraitu dutela, bale? Eta orduan biak gela berean sartuta usten zaie elkar aktuatzen, bale? Eta hori izan da Kilton doktoreak izan duen formula bat. Haien historiak erkatu edo haien arteko erlazioa gehiago ulertzearen sarri egin izan dituela.
Eta informeetan irakurri gabe geratu zaizu, baina transkribatuta daude haiek elkarrera gino horretan izandako elkarrizketa hainbat, bale? Eta hori da, Nik ez gero jarraitzea irakurtzen, esaten diot Kiton doktoreari. Orain bilerak egingo baditut, gero jarraituko dut informea irakurtzen. Dena den, denek sinatzen duzu edo ez? Bai. Eta no sinatu behar bali badegu, bai. Bueno, igual zuk jaso duzun erasoaren ondotik, reservak badituzu. Aizu. Osea, zuk barkatu, Astorrek. Zer barkatu? Jaso duzun erasoaren ondotik, ez dakit, ez duzu eragozpenik, edo... Ez, bueno, nire lagun ebilinek oso sendaketa ona egin dit, eta nire idazlan naizenez, nire jakin mina, indartsuago da beldurra baino. Vale. Dena den, eta hau, kanpainan gertatuko da maiz, hau da, mehatxu edo proba apalankatu bat. Norbait mehatxatu edo salatu dezakezue orain gertatutakoarekin. Kasu honetan, Kiton doktoreari kaina edo mehatxu egin diezaiokezue behar duzuenean, hau airestatzearekin adibidez, bale? Hori deitzen zaio liburuan proba apalankatua edo, bale? Edo gerorako utzitako tresna bat, bale? Vale. Usten dut. Bale? Bueno... Baina, filmatzen du, konfiantza dakagulako berengan, ez da zen konfiantza bat diogu berari, ez eta jakin horretzen egula, pixka konfliktate hori sortzea, ez? Bale, barkatu, ez diozu esan, baina jakin mina sortu zait. Nork bidali, norbaitek izan ere oso argi dago lan bide edo ibilbide desberdinetakoak zaretela. Jakin mina dut, norbaitek eman dizuen kargua edo... Hala? Nire bezero batek relazioa izan zuen Heslow jaunarekin, eta nire medikuntza ikerketaren barruan oso beharrezkoa iruditu zait etortzeena Heslow jaunarekin elkarrizketa bat izatera. Eta ekarri dut nire laguntzailea den Jas jauna, eta gero, aparte, Dorothy Astor, nirekin batera azken hilabete honetan dabil, etorkizuneko liburu bat idatzi nahi duelako, arazo psikiatriko eta hospitalarioetako gauzek. Bale, Principios... Gero, berak irakurri ezake gure zintxetasuna, baina bueno. Baina susmagarria egiten zaio novelagile bat hemen tartean, eta zu zertzara behiratzen dio Hansi? Zu zertzara? Zaharki saltzaile baten itxura osoa duzu? Nik, oskomoitzez, artxiboko informazioa bilatzen eta horrela, edozein motetako liburua behar du nian ez, oso espezializatua edo ez, nik bilatzen diot Menendei editoreari behar duen informazio, orduan nik gauzak apuntatzen ditut, bere investigazio medikoa askartzeko, nago. Bueno, ulertzen dut. Badakizue, oraindik ez duela hor, ez dituela piezak guztiz enkajatu, baina balio dio, ez du bere mediku kide bati esezkoa eramateko behar beste indar edo bera dirudiena, baino potere gutxiago duela esango zenukete ospitalean. Oraindik ez da zendu eta bere maisua, ez? Lehen aipatu duen beste Kiton doktore hori. Bale? Ongi, mesedez. Lehenengo, bigarren solairuko gela batean zain duzue Henslow jauna. Bale? Eta zuen aurretik abiatzen da bidea erakutsiz.
Egia esan, ez dakit zer sentitzen ari den momentu honetan Astor, baina ez du halako erasorik sekula jaso, imaginatu ere egin, ez da bere eleberrietan, bale? Zer sentitzen ari da? Astor? Bueno, nik asko irakurri dut orain arte zientzia ezkutuen inguruan, eta ez pentsa naizenik hain inozentea edo, eta orduan, bueno, gauza askoren aurrean prestatuta nagoela uste dut. Bai, baina zera flashazoak bezala ikusten duzu halako mugimendu arraroak eginez aurpegi, tipo horren aurpegi zikin eta kiratz txarreko Bai, argi dago flashazoak eta horrek eskatzen du estabilitate tirada bat, bale? Orduan, atera behar duzu hiru baino... Hori oso egora alatza izan dela. Bale, atera behar duzu hiru baino gehiago. Eta hemen ez dago gastatzerik inongo puntu. Bota dado bat, estabilitatean edo orekan, ez dakit nola dugun. Egon kortasuna? A ber, esango dizut. A ber, egon kortasun emozionala uste duela, bai. Egon kortasuna. Egon kortasuna. Bat, ez duzu gainditu. Bueno, lehenengoa, aski duzu bat ematearekin. Bai. Vale. Bat eta... Jo, espero... Vale. Momentu bat, ez dutan kantatzen ari honetan. Vale. Bagaltzen dituzu, 2 puntu. Bate eta behiren arteko distantzia dira. Bakendu, egonkortasunean, 2 puntu. Goian edo behan, goikoa erabiliko, fitxako. Goan sortzi. Vale? Gogoan izan bidali nizuena Telegramen, baina bi kolperekin zenbat, vale? Bai, ja Dorothy mutu gelditu da eta hasi zaizkio olako izerdi hotz batzuk. Bai, ni lagunduko diot lasetzeko eta hobeto entrevistara ez hartzeko, bea. Ez horrendikan xokean dago. Ni kontsolatzen saiatzen naz, zatik balioko duen. Bai. Kontsolamenduak izan dezak eragina, a ber, interpretatu, nola kontsolatzen duzu? Dorothy, lasaitu zaitez, da berriro gertatuko, oso sorte txarra izan da, hemen gurekin zaude orain, esade bakarrik, ez da lehen bezala. Nik esaten diot, baina nik bakarrik nahi nuen isilpean igo jakiteko zer dagoen hirugarren pisuan. Ni oso naiz isilgordean daukatu zabilizien dia eta bebai normalean arrisku antzematen oso naiz eta ez dut ulertzen zergatik nire pasidade hauek ez duten balio zertarako. Bai, baina izan lasai orain ondo goaz, babestuta zaude, laurok elkarrekin gaude, gurekin dagoz. Baina zait bidezkoa iruditzen, niri hau gertatzea. Claro, baina ez da bidezkoa bizitza, nola gauzak. Gertatzen dira olakoak, baina hori bakarrik egon zarelako lehen eta orain ja... Eta ikusi duzu ere bai, lehen koska egin dizun gizonari jartzetatu diotela anestesiko bat eta lasaigatu dela, lasaitu zer gehiago gertatuko. Eta zuk uste duzu elkarrizketara sartzen banaiz nire beldur hauei aurre egingo diedala? Izan daiteke, ikusiko duzu nola hemengo paziente guztiak ez diren berdinak eta ez daukaten agresibidade berdinak. Bale, borduan sartuko naiz. Izan digule... Bale, arauetan jartzen duen bezala, bai,
interpretazioa ona bada eta maizterrak hala uste badu, psikoanalisia erabili gabe lasaitu arazteagatik balioa eman diezaioke eta gastatzen baldin baduzu erreserba puntu bat hori norbait lasaitzen errekuperatzen da behintzat eta berreskuratzen du bere zuzen eta kontsolagarritasuna, bai, hori, kendu behar duzu bat. Eta psikoanalizia non dago? Behan, baina psikoanalizia ez, hemen kendu behar duzu kontsolagarri. Bai, hori. Egiten dut, baina psikoanalizia non agertzen da, ez dut ikusten ni? Eskuinean. Behan, eskuinean, gaitasun orokorrak behan. Igual ez duzu, izan behar duzu gutxienez, bai. Bai, hemen psikoanalizia, 6 puntu, bai. Bai. Baina kontsolamendua gastatu duzu? Osea, kontsolamenduan zenbat duzuzuk? Bai. Kontsolamenduan zenbat? Nituen 4 puntu, orain 3. Vale, pues. Kontsolagarri, 4 orain 3. Vale. Eta bero gazatzen duen bestaldean baina. Vale. Eta orduan, orain eskatu eta zure konfiantza ona izan denez, pues egintzazu tirada bat, zuk malei, ikusteko zenbat estabilitate puntu berreskuratzen dituen. 6ko bat? Baina da hortik. Klik bikoitza. Berdin du, beti botatzen du 6ko dadu orduan. Bai. Zia mandiak, baina... Gaitasun sozialetan ez da gertzen botatzeko. Ez da... Akademikoetan? Bale. Beste batetan, bale. Bale. Ordoa. Ongi, bale. Estabilitatea berreskuratzen duzu, bale. Gutxienez galdutako, ezin duzun ez igo duzunetik baina gehiagotik, lortu duzu sentsarazi eta berriz bere onera ekartzen. Non igotzen dut berriro. Zaurituta baina gutxienez errekuperatuta lasaitasuna. Eta sartzen zarete. Vale. Kiton doktorea aurkeztuko gaitu, ez? Eta horlako gauza. Bera presente egongo da, ez? Ikusi duzu lasai dagoena eta aurkezpenak egiten ditu eta hor zuen aurrean agertzen den pertsona zaharkitzen hasia den hile urdindun pertsona bat duzu, begirada lausoa, burusel geratzen ari da hor goikaldean, buruaren goikaldean, baina bizarra eta oso ongi egina du, bale? Ikusten duzuen nekatuta bezala dagoela, baina aldi berean bere begiek bizitasun berezi bat, igortzen dute. Izan ere, jakindu, Kiton doktoreak esan diolako, bere historia entzutera datozen ikertzaile batzuk eta mediku bat datozela. Eta orduan, irrikitan dago kontatzeko zuei duena, bale? Eta horrela hegoaldeko estilo lasai batean hitz egiten ditu esaldi luzeak arilkatuz, ez? Esan bezala ez dago bere sasoi honean, eta hitz egiten duenean atzazaleen kutikulak erauzten ditu pixka bat, ez? Pentsatzen dagoeneko keinua eginez, bale? Ongi, zuen lehendabiziko galderaren zain dago, ez? Bai. Aurkezten gara, aurkezten naiz, nola Manley doktorea naizen, eta nola
jakin izan dugu, jarraitzen dugu gure tramarekin, Osea, nire bezero bat ere bai, izan dela bere lagun oia, Winston Rogers. Eta galetzen dugu, berak zer bizi izan duen 1923 ala 24 urte horretan. Izen da bere historioa. Vale. Bueno, ies egin dizue Winston Rogers izena, eta onerako izan da bi sentzutan. Izan ere, Keaton doktorearen begiradan halako distira bat agertu da, ez? Winston Rogersen dirutza, aberastasuna fama handikoa da, ez? Eta farmazeutikarekin egindako dirua aberatsenen artean kokatu zuten. Eta, bueno, gizu beti fondoak bilatzen. Eta bestetik, irriño bat, ez? Heslowren partetik. Orain, bere historia kontatzeko esan beharko zenukete, erabiltzen duzuela, ahozko tradizioa edo, bale? Ahozkotasuna, ez dakit nola jarri dudan. Esaten dut, beti elkarrizketa batean ari gatzeko, salantza dagoen edo ez zer galetzen ari zareten, orain argi dago, ez? Baina, besterik gabe. Orain esatik dut... Nik ahozko tradizioa zero, osea, hor... Ni bat. Bale, aski duzu izatearekin, bale? Batekoak ja, aukera emate dizu ahozko tradizioa. Nik abiatzeko, bale? Nik hitz egiten duen bitartean, psikoanalizatzen dut, ikertzeko, bere bibentzia horiek, egi maila, ala bere baitaren barruan, osea, izan daitezken imaginatiboak, psikoanalizi psikologiko bat egiten dio. Oso ongi. Bueno, lehen da bizi bere bertsioa entzuten duzu, bale? Eta... Bai. Bale, bera kontatzen hasten da, ez? Ez du gogoko, ikusten duzu kontatzen hasten denean ez duela gogoko eten izatea, ez? Bere zuek begiratzen zaituzte, ea jarraitzen duzuen, baina batez ere bere testifikatu nahi du, ez? Eta hasten da kontatzen, ez? Bidaiatzen egon ginen denbora luzean, bale? Sekta baten atzetik joan ginen, eta bere ezagutza sekretuen eta eskutatzen zituzten sekretuen atzetik aritu ginen. Winslow zen taldeko burua. Eta herrialdean, estatuan, bueltak eman ondotik, azkenean pista jarraitu genien Los Angeleseraino. Los Angelesen ikusi genuen lotura bat bazutela drogen salmentarekin eta beren sarea kudeatzen zutela drogen salmentaren diruarekin. Bai, geratu da hor, pixko bat gogora, bidaiatuz ez bere oroimenarekin. Ai, Walter Winston, bere kasa, bere gain egindako gizona zen. Gure liderra zen. Berak batu gintuen eta mundu zabalean zehar bere sekta honen pistak bilatzen eduki gintuen. 1922 ezkeroztik. Baina bai urte horretan 1924an asmatu genuen eta sekretua gordetzen zuen sektaren burua moztu nahi izan genuen. Ai, oroitzen da ez, taldean pertsona desberdinak ziren, eta gogoratzen hasi da haiekin. Walter Winston zen burua bai, baina hor zegoen Vince Stack, Vince Stack gizon indartsua zen inondik ere, ekintza gizona. Winstonek deitzen zion konpontzailea. Eta bai, bera gau hartan sartu zen eskopeta, bi kainoiko eskopeta eskuan. Triskantza handia egin zuen, baina ez zen aski izan. Eta Catherine Clark gaztea, gure dokumentalista, argazkilaria eta
Eta FC Kuhlman, gurpildun, aurki gurpildun batean zijoan, baina ohitura zaharretara egindako gizona, egoskorra zinez, baina etzen ez kikiltzen. Ez zuen jartzen inoiz aurki gurpila aitzaki bezala aurrera egiteko, kementsua zen guztiz. Geratu da hor trabatuta bezala, ez? Franklin Cormac Kuhlman, 50 urte. Hil egin zen noski, besteekin batera. Esaten ari nintzen bezala, iritsi ginen Los Angelesera eta ikertu genuen. Egun batez, Winston etorri zitzaigun esanez. Argiak, izarrak, lerrokatuta zeudela, eta edozer gerta ere garrantzitsua zen eguna, bagenuen errituala gertatuko zen lekuaren pista, eta egun hori bera erabili genuen hara iristeko. Hartu genituen eskopetak, suzko armak, hartu genituen ere lastargiak eta koktel batzuk. Hara joan ginen zapuztera, bai, 1000 ahotako piztia garaitzera. Horrela deitu zion Winstonek. Sortu edo erakarri nahi zuten piztia horri. Garitekira hurbildu ginen eta han ospatzen ari ziren, orgia ikaragarria zen. Bai, animalia batzuk ziren. Sexu gordin eta elkar jotzen zuten. Eta bitartean kantuak entzuten ziren. Sartu ginen kolpe batez, eta sartzearekin batera tiroak, pum! Buruzagia zerraldo erori zen lurrera, baina buru hauste ikaragarri izan zen. Batean dena izan zen zurrunbilo bat eta ni neu ere konturatu gabe, bi kolpe eman ondotik, lurrera erori eta arrastaka, narrastiak bezala irten nintzen garitegitik. Uste dut gutxik salbatu zirela, Winston bai ordea. Nola lortu zuen ez dakit, eta Edgar Joff, fokoa, bera ere, eta hemen dago. Jende pila bat hil zen egun hartan. Ikusten duzue ezkerreko eskua dardar batean duela. Bai, hori izan da dena. Entzun nahi zenuten, ezta? Hortxe duzue. Eta non izan zen? Los Angelesen esan bezala. Los Angelesen bazegoen rantxo bat. Rantzoa, baina Los Angeleseko zetokitako rantzoa. Begiratzen da. Begiratzen dio, zer erabiltzen duzu? Nik, kontsolatzen saiatzen naiz, ikusten duela urduri, zaren balasai, albadi guzuia zer rantzo zen, bere izena, ala. Ongi, berak ikusten zu trabatuta bezala geratu dela, eta hasten da errepikatzen behin eta berriz. Beren errua izan zen, sektaren errua, guztiz jota zeuden. Behiratzen dio Keaton doktoreari, eta zerbait esan nahi izango balu bezala, baina ez du aurrera egin nahi. Nik psikoanalizia erabiltzen du. Argia da, bai. Aurrera saiatzeko bateatzen informazio gehiago. Nola roleatu hori, psikoanalista txarra naiz. Ez, ongi. Hau zera ariketa da jokatzea. Zu bitartean egon zara profila begiratzen, eta bere begiak, bere esaten ez diren informazioak jasotzen, eta ikusi duzu oso sinetsita dagoela
baina aldi berean borrokatzen dela asko. Izan ere, 10 urte hauetan saiatu dira historia hori desegiten. Bere hor aurrean duen doktorea horregatik begiratu. Doktoreak burutik kendu nahi izan dio historia hori, ez? Eta berak nahi zuen hain zuzen Winstonen onespena edo konfirmazioa jaso, hori besterik ez zuen. Eta Keaton doktoreari begiratzen dio eta zalantza hori izpia agertu da, ez? Bale, dena den, psikologia tirada bat egin zazu. Nahi baduzu gastatu behar duzu, esan bartzen nuen lehenago, bale? Baina eman dezagun gastatzen duzu. Esan dut berriro, ez? Gastatuko ditut 2 eta botako dut berriro. Bale, edo, bueno, berdin dit, bale, egin zazu. Gastatu 2. Gastatzen ditut 2 eta botatzen dut berriro. Bale, ongi lortzen duzu laukoa. Bale, zerbaitek esaten dizu oso ondoan duela bizi izandakoa gau hartan. Eta bere azkeneko urteak ez ditu ideia hori debalde edo eman, gogoratzen debalde eman, bale? Hori da jasotzen duzun informazioa edo behintzat egiten duzun irakurketa. Norbaitek beste galderarik egin nahi baldin badio? Edo... Ez, zaiatzen naiz hitz egiten doktorearekin, Keaton doktorearekin, ea lortzen duna pixka despitzatzea eta horrela Edgar jo pixka bat lasaitzeko eta ez gehiago kontatzeko. Horren zaiatzen galdetzen doktorari Franklin Kurmanen inguruan, bere klasia pixka bat hola urruntzen lekotikan, ez, ea Edgar animatzen den gehiago esatea. Bale, bai, 11 aldiz entzundako historia da. Esan behar dizut, nik esperantza gutxi dudala hauen osatzeaz ari garenean. Baina... Bai, matote oso konbentzituta daudela eta egitan biak berdin esaten dute. Eta hola, pixka bat. Zuek epaitu beharko zenuketen. Momentu horretan behiratzen du ordularia eta bilera amaitu deneko keinua egiten dizue. Baina... Bai, bota. Bai, baina dio elkarrizketetu behar gara Edgar Joffegaz. Bai, Edgar Joffekin. Bai, bilera aurki prestatuko dut beste gela batean. Edo honetan bertan behiratzen dio Heslowri irribar txiki bat eginez, eta Heslow zuei begirada luzatzen dizue. Galdetu Hickerik, galdetu Hicks, berak daki dena, berak daki. Eta ikusten duzuen nola eskuaren aurraren azpitik ies ez edo besterik gabe mai gainean uzten duen papertxo bat. Papertxo horretan hartzen duzuenean Eskutuan. Eskutuan hartzen, bueno, eskutuan ez duzue. Papertxo hori ikusti du medikuak eman duzuela. Hartzen dugu pixka bat. Baina hor jartzen duena ez daki doktoreak, zuek bai. Hor jartzen du gauza zera baimena ematen dizue bere etxaldea bizitatzeko, bale? Eta han gorde zituen proba batzuk, gertatutakoaren proba batzuk eskuratzeko baimena ematen dizue, bale? Nota hori nork idatzi du? Berak, bere eskuz, bale? Ez ez dut entzun. Bere baimen idatzi bat ikusten duzue. Esan ez, baimen ematen dizuela beren etxea, Baina Douglas Henslow. Bai, Douglas Henslow. Eman Vale. bere etxea eta helbidearen azpian helbide ezagun bat agertzen da. Beste helbidea.
beste helbidea zen Old Street, edo nola zizen, Old Hope Road, vale, 23, vale? Bai, lehenik izenak gazten ditut. Vale, Old Hope Road 23 jartzen du eta hemen idazten duena zera da. Emaiezu ama Henslow maitia, emaiezu baimena ikertzaile hauei, nire ondasunetan edo nire liburutegietan, nire gauzetan bilatzen. Vale? Eta ematen dizue baimena. Hau gabe, nekez... Galdera bat, eta etxe hori nik lehen telefono gidan aurkitu dudan leinuko etxearen berdina da? Bai, hori bera esan dut. Elbide hori da. Vale. Vale? Vale. Ba, Vale, ba hori, eman dizue, vale, Iker bere kasua ezagutu zaituzte eta zuen beren konfiantzazkoak zaretela, esaten dizue. Vale? Pentsatuko zenukete tipuak irten nahi duela hortik? Residentziatik, bai. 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 Nire proposamena izango da hitz egitearena gure kontratatzailearekin eta planteatzeena eramatea iparraldeko beste zentru batetara, bertako estatuko epaileak egiten baldin bagaitu beste zentru batetara eramatea. Baina hori pizkat aurrerago. Bai, oso, ez, gainera ez jakin nahi dut, bestea galdera hau beste momentu batean egin beharko nuke konturatu naiz. Igual ja presen nuela eta aurreratu naiz, vale. Baina ongi dago, informazioa hartu dut. Oso ongi, ikusiko dugu zer gertatzen da. Vale, ba, irten zarete eta minutu pare batean tartearen ondotik inguratzen zaizue berriz Keaton doktorea beste gela bat seinalatuz. Vale? Gela ere, gelak 3 aurki ditu eta oso soila da, ez? Gelak bere soiltasunean mai simple bat baino ez du eta hor eserita bizarrik eta hilerik gabe rapatuta guztiz eta txuriz ospitaleko erien jantzi txuriz dagoen gizon makal, argal eta txupatua dago zuentzat. Hori da eraso didana niri? Ez. Joder, hori... Hau da, Edgar Diof. Vale, Edgar Diofekin izan nahi zenuten, ezta? Bai. Hemen duzu. Vale. Ongi. Nik galdetzen diot Ebelini, holan baju, ez da izango be agresiboa, ezta? Ez, lasai. Hau askoz lasaiagoa da. Bueno. Bestela lasai, jarri zaitez gure artean, beranaren gandik pizkat urrunago, eta ja bezituko zaitugu. Gauza da gaixo hauek danak antzekoak diruditela. Ez. Hemen bakoitza ezberdina da, eta bakoitzak bere motxila darama gainean, eta ezin ditugu denak zaku berdinean sartu, lasai. Gerra presoa dirudi, Osea, eta oso patetikoa da bere itxura, bale? Ezurrak hautematen zaizkio azala azpian. Eta egiten dizue galdera bat. Pixkoat urduria da eta bekozko hitz egiten du. Poliziak zarete? Bai, poliziak izan behar duzue. Zertan izatozte? Orduan zer nahi duzue? Zure historia jakin.
Norbaitik kontatu behar bani duzu, hortarako gaude. Nire historia. Keaton doktoreak... Ezagutzen dugu Douglas Henslow ezagutzen dugu. Zure laguna dena. Laguna? Bueno, denbora asko pasa da. Eta... Ea... Ez dakit zer esan. Laguna garen edo. Kontua da... bai... Ezin nukan ezake... Berarekin batera bizi izan nuela sarraskiura. Baina Keaton doktoreak ez du gau hartan gertatutakoa hitz egitea nahi. Urduri jartzea da. Bakarrik ni beste monstruo batez hitz egitea ez du uzten. Ez monstrua, mila oko monstrua. Lasai. Ikusten du Keaton doktoreak luzatzen diola zigarreta bat. Ez lasaitu gari. Eta xurgatu luze bat eman dut. Lasaitzen da pixko bat, ez? Bere urdurian dago. Vale? Eta Zu Astor, idazlea, orainik ez zaude, bale, zure senera ero etorri zara, itzuli zara, baina orainik ikusle bezala edo ez zaude oso oreikatua, ez? Eta begirada duzu pausatoa paretan. Orbain arraroak egiten, itzal arraroak, margotu edo urak ezetasunak sortutako pareta horretan. Vale? Baina nik badaukat zelan da, artearen inguruko ezagutza, son artistikoa. Dut jakin Orbain oinek irudi osatzen duten. Ez, momentu horretan ez duzu ikusten irudi edo esan nahi den bezala ez hitzetortzen orain. Ez dut irudikatzen. Pareidoliarik ez duzu hauten baten, bale? Elkarrizketak aurrera jarraitzen du eta zuek jakin nahi duzue zer gertatu zen egun hartan, bale? Berak esan dizue doktoreak ez diola baimena bai, baina ez diola uzten gau hartan gertatutakoaz gehiegi berbizitzen, ez? Hain zuzen ere, lortutako aurrerapenek utxe egin ez. Bai. Eta galdetzet, ez, zibure batzu kontatu ez kontatu. Alko ez duke kontatu non izan zen? Bai, garai hauek, unibertsitate garaiak. Orduan fitxatu gintuen Etxeberria izeneko tipo horrek. Zer nolako festak egiten zituen. Bai, ulertzen duzu ez da? Sexua, mugako sexua eta droga kalitate honeko materiala. Bai, unibertsitate garaian. Bildu gintuen ni eta beste batzuk. Urte osoa eman nuen drogatuta. Guztiz pasatuta. Behiratzen dio Keaton doktoreari urduri, APK bezala esanez. Keaton doktorea mozten du eta esaten du. Ez kontatu nahi ez baduzu. Eta jakin kalte egiten dizula, garai hartakoa berreskuratzea. Zuek zer egiten duzu? Nik ez diot presio kontatzeko da bere erabakia. Nik hitz egiten dut Keaton doktorearekin hor, baina badaude ere bai gaur egun teoria psikoanalisizko teoria berri batzuk jaunarenak Alemanian ezakit entzunak dituzun, eta gertatutako gauzei buruz hitz egitea eta berbizitzea lagundu dezake konpontzen
dituen gabeziak, beharrak eta estabilidadea berreskuratzen. Ez dugu eskuratu behar bakoitzak barruan darama karga hori. Bai, baina gu instituzio honetako pentsatzen dugu bideratu egi izan daitekeela nahi ez duzun galdeketa bat. Eta azkenean bi gauza lortuko zenituzke. Bat, elkarrizketatuak testifikatzea eta asmatzea historia bat. Eta aparte, lortutako, konpartimentatutako informazio hori guztia berriz azaleratzea. Orduan, sentitzen dut, baina eztabaidatu beharko genukeen gehiago, teoria hori. Bale? Bale, nik ez dut presionatu nahi, baizik eta nahi diot, askatasuna eman berari libre izateko kontatzen nahi duen guztia. Ez sentitzea presio bat ezin duela kontatu eta ezin duela gogoratu orduan gertatu, ala pentsatzen duena gertatu izan zitzaiona. Bale. Keinua egiten dizu baimena emanez bezala eta jarraitzeko eskatzen dio. Azken batean, haienik bere ikerketa objektuak dira bi pertsona hauek, ez eta naiz eta maika aldiz entzuna duen hauek esandakoa, bai, jarraitu, baina ez zaitez zure honetik atera, mesedez. Jof, esaten dut, eta Jofek hitza hartzen du berriz. Bai, 11 ahoko piztia, baina hori baino lehen erritual bat egin behar zuen Etxeberriak. Etxeberriak berak deitu behar zuen instantzia, piztia bat. Esan zigun trukean, ordainean emango zitzaizkigula ondasun pila bat, boterea emango zitzaigula. Gazten da urduritzen berriz pixka bat. Eta, orduan hasi zen errituala. Gordinean sexu gogorra, kolpeak hartzen genituen batzuk besteekin. Eta abestuz ere norbaitek letania batzuk airean igotzen hasi ziren. Ibiz beteriko, bale? Gariz beteriko garitegian. Laino batean gogoan dut, baina uste dut nire baitan bota zuela aztikeria bat Etxeberriak. Nik izan behar nuen fokua. Orduan sartu ziren kolpe batez, ikertzaile horiek, ez dakit, pertsona horiek, Bintzen, tipo batek, Bintzenek uste dut izena zuela, Heslouk esan dit, tiro batez akabatu zuen gure maisua Etxeberria, pum! Gorputzez gorputzeko tiroa izan zen, eta puskatan lehertu egin zen, baina piztia horrek hartu zuen kolpe batez, izugarrizko indarra eta bururik gabeko piztia horrek 11 hau zeuzkan, oiuka, hortzaka, egiten zuten, eta halako oso sabel barrutik ateratako intziri batek hartzen zuen dena, suko garrek ere, botatzen zuten dena airean, eta sutxin partek sua edatu zuten. Ez dakit nola gertatu zen, baina bizirik jarraitzen dut. Norbaitek aurkitu ninduen, poliziak edo biharamunean, eta kartzelara eraman. Orain ez dakit. Nire kondenak urteak hemen pasatzeko aukera eman zidaten. Arrazoia ez dakit, baina hemen dago. Doktorearen laguntzarekin urteak eta gainditzen saiatzen naiz. Beste zigarreta bat hartzen du eta askatzen du. Lasai, ondo. Hobeto zaude bain? Bai, ez dakit. Ez naiz ongi sentitzen, uste nuen kontatuta hobe sentituko nintzatekela, baina ez, urduri dago. Momentu horretan, nahikoa da, azki da. paretara begira dagoen
pertsona idazle, emakume hori, ikusten du nola paretan orbain horiek, ezetasuneko orbain horiek, mugimendu bat egiten hasten dira. Zuk zorabioarekin lotzen dituzu, bale? Baina halako istant batean, lipar batean, ikusten duzu nola giza hau hori koloreko espain eta hortz handi, hau normal batek izango zituzken, baina hortz askoz ere handiagoak dituen hau batek, hortz marroiak, okertuak dituenak, hitz soinurik gabeko hitz batzuk esaten ditu. Eta dantzan egiten du, eta halako efektu bat egiten du zure aurpegira hurbilduaz bezala. Eta konturatu gabe, besteek zu begiratzen zaituzte. Zer esaten diozu? Ondo zaude, Dorozi? Oendikan. Begira paretari. Begiak ikusten dira. Odolaren orbainak. Dute. Begiratzen dute paretara eta jakina ez dute ezer ikusten. Eta... Baina hor dago, beitu. Dorozi lasaitu etorri honea, lasaitu zaitez, hau lehengo koskaren trauma bat da. Ez da hori, benetazkoa da, ez dira sinisten, beitu. Bai, lasai. Zu ez zaitez hemen gurekin, orain begiratuko dugu, lasai egon zaitez. Bazen bilera salara hobeto. Descanso. Vale. Bilera salara zoazte eta Dorozi Astor eramaten duzue bere pentsamentuetan eta bere flash horiek eta ikusi dituenak kudeatu behar dituenez egingo du tirada bat. Estabilitate oreka tirada bat egintzazu berriz. 2 baino gehiago atera behar duzu. A ver. Post. Vale. Suspertu zara eta zure buruaren ganbarako partimentu batean utzi duzu informazioa. Berehala lotu duzu zure aurreko erasoak sortu duen erdi lokartua, erdi amets gaizto izan den zerbaitekin ez diozu sentzurik aurkitu eta aluzinatzen ari zineneko arrazoia eman diozu zure buruari, bale? Abiatu zarete egongelara, eta egongelan zaudete itxoiten atxeden hartzen zuen artean begiratzen, elkarri begiratzen, eta bakarren batek edo ikusten ditu arlautzetan modu traketxean egindako arrasto batzuk, marraski batzuk bezala. Zeinek du, a ber... Ni marrazketan aditua naiz, Vale, marrazketan aditua zara. Ongi, zuri atentzioa ditu dizute marrazki edo arrastoiek. Bai, zedoka gaitasun artistikoa daukat. Vale. Badakizu, ezetasuneko orbainekin zerikusia bainoago dutela giza esku batez egindako arrastoekin. Eta hasi zara behiratzen, egongeletan, saletan, badaudela halako marrazki gehiago. Marrazki horiek, printzipioz... Baina zelakoak dira, marrazkiak? Marrazkiak... ideogramak, ekialdeko kulturetako ideogramak ekartzen dizkizu gogora. Ideograma horiek nonbait
antropologia izango bazenu, jakingo zenuke, bauzu antropologiarik? Edo... Ni bai. Vale. Ba, antropologia duzuenez, eta esagutza arkanorik baduzu, Arkano, ezagutza, Daukat, zientzia eskutua. bueno, Zintza eskutuak hori, bai. Bai. Vale, orduan, zuk ohartarazi zaitu zenean, zuk ikusi duzu, gogoan duzu, ideograma horiek aintzinako kultura batzuetako jinak edo espirituak urruti edukitzeko seinuak direla. Seinu horiek atarietan jartzen zituzten hainbat kulturatan. Seinu horiek norbaitek jarri ditu. Eta Vale, ikusten duzu gainera, ez direla esku nire- bakar, eta ikusten duzu gainera, gastatzen duzu puntu bat, zientzia ezkutu edo antropologian, gastatzen duzu? Eskutan, bai. Lautikan kirua pasatzen Vale, naiz. vale. Baina- Orduan, ikusten duzu gainera esku desberdinak eginak direla. Marrazki. baina gauza bat, baina irudiak dorozik ikusi ditu, ezta? Bai, baina zuk suposatzen dut esan diozula. Elkarrekin zaudete esan. Ez, baina ez dugu irudikatu hori. Nik esaten diet bestei. Egia da, ez dugu, barkatu, egin dut pausua. Bai, barkatu. Esaten diet bestei, behitu, hor paretan irudi gehiago daude. Begiratu. Beratzen dut. Benetazkoak dira, eta ez didazu sinistu lehen, eta hor dauzkazue. Olako irudiak ikusi dituzunen, eskuz eginda. Nola? Eskuz egindako irudiak ikusi dituzu. Lehen aurpegiak eta ahoak ikusi ditut. Eta hauek dira ekialdeko irudi batzuk espiritu gaiztoak usatzeko erabiltzen direnak. Orain sinistuko didazue behingoz? Nik irudiak egotea, esan daiteke, baina marrazki bizidunak momentuz telebistan eta Disneyek bakarrik. Bueno, Arlo zientifikoan, telebista garai horretan igual ez zegoen. Bai, bueno, Vale. Mickey Mouse asmatu zuten urte horietan, ez? Ah, justo, vale. Bai. Ongi, bueno, informazio hori jaso duzue. Uste dut egunak aurrera egin duela eta aski izan duzuela behintzat sanatorio horretan. Informeak ez dizuete eramaten utziko. Informeak ez dizuete eramaten. Bale, baina irakurtzeko denbora ematen digu, baino lehen. Bai, ematen dizu, bale? Ematen dizu denbora. Eta bai eskatu nahiko esan nahiko nioke doktoreari, ekitun doktoreari, beste batetan nia bueltatu gaitezkeen, berarekin hitz egiteko eta berriro pazienteekin bere metodologia hori parez jartzearena ikusi dezakegun, eta bai gure ospitalean esperimentazio berritzaileekin lan egiten dugula ere bai, eta berarenarekin konparatzeko, eta ia kolega arteko bilera bat izan dezakegun. Bale. Pentsakor geratzen da, eta emakume ez da oso gizarte aurrerakoia, hegoaldean zaudete, bale? Emakume baten parean jartzea bere burua pentsatzen ari da, ea etekin positiborik atera diezaiokeen elkarrizketari, edo besterik gabe, akaso beste interes batzuk atera ditzake. Ez diozu eraztunik ikusten doktoreari, bale? Eta hor baloratzen... Losintzatuz. Bai, hori, losintzat. Eta ikusten duzu, gainera ordainetan sentitzen da pixka bat gertatutako borrokagatik eta bar, eta
prest dago zurekin biltzeko beste batean, bale? Eta beragatik hemen zaudeten bitartean galdetu dezakezu behar izan ezkero, bale? Noski informeak ematen dizkizu, bale? Eta informeetan, bale, esan dizkizut bi gauza, bale. Bale, ikusten dituzu elkarrizketak. Eta naiz berak sinisten ez duen hauek sortu duten historia, oso ongi arilkatutako historiak eta oso ongi uztartzen diren eta deteiliez beteriko historiak direla onartzen du bere informean. Bale? Aparte... Detaile horretan, bai. detaile horien artean, rantzoaren izena, elbidea, ala zerbait agertzen da? Bueno, datu teknikoak dira, horiek, alegia, pazientearen elbidea agertzen da noski eta bere datuak eta fisikoki hartuta. Baina ez pazientearen, baizik eta enfrentamentu egon zen Los Angeleseko rantzoko elbidea. Ala informazio gehiago rantzo horri buruz. Bai, eta, bueno, ematen dizu, pasako dizut gero zein den. Vale, baina bai, agertzen dira, hori da azkariari, ikusi gala hor, agertzen dira, hori, notak hartutako notak eta vale, eta hori agertzen da, vale, esango dizut. Vale, bai, lortzen duzu eta ateratzen zaretenerako ez dakizu zergatik, zuek ez bai duzue agindua eman, baina norbaitek zuen garraioa deitu du, vale? Eta zain duzue. Atean, hortxe duzue kin doktorea eta bere laguntzailea, vale? Agurre eginez bezala, itxoiten zuen kotxean sartu arte. Laguntzaileari galdetu nahi diot, ia bera bizi den herrian, Habanan, eta ia emakumeok, hori, aizialdian nola juten diren, eta horrelako goza, pizkat egun hauetan hemendik egongo bagara, ia egiten duen, nola doazten emakumeak generalean, eta pizkat konkretuan berak egiten duen. Barre bat egiten du berriz ere, bere zera brankako maskaroi bezala bere irriñoa egiten dizuen. Nahi baduzuen nire txanda amaitzen denean gauean, pozik egingo dizuet bisita bat. Eta esango dizuet, non arditzak ez zuen kopa bi gizonezkoen aserrea edo altxatu gabe. Ez dira leku asko ordea. Badakizue emakumeok gauez ibili behar dugula kontu pixka batekin. Baina esango dizuet, bi leku. Eta papertxo batean... Ematen dugu gure elbidea, alaberak ematen dugu berea. Papertxo batean idazten dizue bi leku, eta esan galdetu nigatik. Bale? Eta ematen dizue. Ia elkarri ikusten dugun, zuetzan da bukatzen denean. Gaur gauean pasatuko zarea handik? Saiatuko naiz. Hori da esan dezaken guztia. Vale, eta bietako zeinetan saiatuko zinateke. Horrela, eta elkarri ikusten dugu, inorez bai dugu ezagutzen hemen, inguru honetan. Bueno, claro, ezin dit, gara, 30 hamarkedan... Baina, ezin duzu bermatu badakit, baina utekotan zinetara jungo zinateke. Orduan ematen dizu papertxoa eta esaten dizu The Grove. Eta papertxoan bi kafetegi daude, ez? Baina ez du papertxoan agertzen diren helbideak ez dira
De Grove, dira beste batzuk, dira emakumeentzako kafetegiak. Vale. Baina batearekin Vale, baten De esate Grove. dizu, esan De Grove, ez? Barkatuz, bai, De Grove. Eta De Grove, eta hor uzten du. Dena den, mila esker. laguntzari gabe ulertzen duzu ez dizuetela sartzen utziko halako leku. Alkola lege lehorraren garaian gaude, ez? Osea, bete-betean. Vale, ongi. Eta gutxiago emakume bat edaten. Ez bada soto azpiko leku bat, vale, ongi. Otordua izan duzu eta